Tarte hau Tolosako Udalak babesten du. Arratsalde on denori, gaur 2017garren urteko azken osoko bilkura ospatzera goaz, eta gainera 2018garren urteko aurrekontua onartuko dugu gaur. Beraz, Begoña, nahi duzunean hasi egingo gera. Arratsalde on denoi, ez nuen bilatzen, oraintxe bai. Bilkurako lehenengo puntua da ondorengo akta onartzea, 2017ko azaroaren 28ko ohiko osoko bilkurako akta. Zerbait esateko? Aho batez? Bigarrengo puntua, tokiko poliziaren oinarrizko eskalako bitarteko agenteentzako lan-poltsa sortzeko, Polizia eta Larrialdietako Euskal Akademiaren eta Tolosako Udalaren arteko lankidetza hitzarmena onartzea. Bai, hitzarmen hau sinatzeko proposamena, bilkura honetara ekartzea erabaki da bi arrazoi nagusigatik. Batetik, udaltzaingoan, Tolosako udaleko udaltzaingoan dugun lan poltsa modu efizientean kudeatzeko dugun zailtasunagatik, hau ez da, egoera berria, arrastaka daramagun egoera, da, eta ondorioz, Tolosako udaltzaingo plantillaren, egoera, ez? Udalean sortzen diren berehalako beharrei erantzuteko lan poltsetatik agenteak lortzea oso zaila gertatzen da. Lankidetza hitzarmena sinatzea proposatzen dugu, tokiko poliziaren oinarrizko eskala agente plazak bitarteko izaeraz hornitzeko, hau da oporraldietan, udan edo aurreikusi ezinezko bestelakoetan. Hitzarmenaren ondorioz osatutako lan-poltsako hautagaiak trebatuta eta gaituta egongo dira, aldez aurretik prestatu eta gaituko dituelako Polizia eta Larrialdietako Euskal Akademiak. Pentsa gaur egunean adibidez 5 agente ditugula Arkauten trebatzen. Gainera, Tolosako udalak gaur egun duen, udaltzainen lan-poltsa mantentzeko asmoa du, lehentasuna emanik, lan-poltsa honi, ez. Hitzarmenaren indarraldia 4 urtekoa izango da, baina aurretik hitzarmena amaitu ahal izango da aldeek edozer momentutan hala erabakiko balute. Modu guztietara eta osoko bilkuraren aurretik hizketan aritu gera, datorren urtean, erreposizio tasagatik, agente baten, lanpostua ateratzeko asmoa da, eta lanpostu horretatik ateratako, edo aurkezten diren, pertsonekin, ikuste badegu aukera badagoela lan-poltsa bat osatzeko, momentu hortan aztertuko genuke hori egitea. Arratsalde on. Gai hau alkateak esan duen bezala ez da berria. Nik uste urteak daramatzagula, lan-poltsak kudeatzen, eta udaltzaingoan gainera badago mugikortasun bat, hau da jendea edo agenteak, herriz eta herri mugitzen dira, eta horrek sortzen dizkigu, gabeziak, zuloak. Gero ere badago bajak daude, reposizio baten beharra egoten da, hori ez da ezer berria. Gure ustez, eta beti esan izan dugu, udaltzaingoak, oso gertuko udal zerbitzua da. Nik esango nuke, herritarrekin zuzeneko harreman gehien izan dezakeen udal, zerbitzua da eta udal langileak diala. Egunerokoan kalean egoten dira eta beraiek dira, esan bezala, sarri, herritarren kezkak, beharrak eta egoera, askotan deserosoak kudeatzea tokatzen zaizkienak. Eta udal langileak dira. Eta jakin badakigu, esan bezala, ez dalako ezer berria, lan-poltsa edo reposizio hauek egiteko garaian, zailtasunak egoten diala sarri. Esan bezala, mugimendu handia ematen dalako, izen emateak ez direlako nahi izango genituzkenak bezain, handiak izaten sarri, baina argi daukagu, udal autonomiaren defentsa egiten degula, nik uste hemen gauden guztiok udalak ahalik eta eskuduntza gehien izatea, ahalik eta baliabide gehien kudeatzea, eta ahalik eta erabakiak herritarrengandik gertuen hartzeko instituzioak izanda,. Ahalik eta botere gehien izatea nahiko genukela, eta hitzarmen honek gure ustez, udal autonomia urratzen du, eta guk sinisten dugun udal indartsu ideia horren aurka dijoa. Orduan, zailtasunak zailtasun, gure ustez udalak ezin du galdu eskubide hori, betebehar hori eta eginkizun hori. Ezin du, Polizia eta Larrialditako Euskal Akademia edo herritarrak ulertuko duten moduan Arkauteren esku utzi zeregin hori. Azken finean, pertsona horiek Tolosako zigilua emango dute soinean eta Tolosako udal langileak izango dira. Eta horregatikan, nik uste, edo guk uste dugu behintzat, gu geuk izan behar dugula lan boltsa horien eta udal langile horien aukeraketan parte hartu beharko genukenak eta agente importanteenak edo eragile importanteenak. Jakin badakigu eta lehenago hitz egiten aritu gean neurrian, beharrak daudela eta beharrak asetzeko presa dagola. Eta dagoen boltsa, lan boltsa ez dala, bueno, momentu hontan ez ditula, hutsa dagola edo dagoen jendea behintzat lanean dagola. Agian berandu eusten diogu gai honi, agian lan boltsa hori lehenago egin behar zan, hitzarmen hau eskutan egon aurretik. Ze udaltzaingoko batzordean nik uste irailaren amaieran edo hola egin genuela eta gai hau jorratu zan, eta bertan batzuek gero pertsonaleko batzordean kontrako esan arren guk kontra bozkatu genuen eta ez alde. Kontra, orain aipatu dituten arrazoiengatik. Orduan, guk ez aztertu baizik eta konpromisoa hartzen baldin baduzue, hau da, konpromisoa, ateako dan plaza hortatikan sortu daitezkeen edo izen emate guzti horietatikan lan boltsa bat sortuko dala eta hortikan momentu hontan, sinatzea aurreikusten duzuen hitzarmena bertan behera geldituko dala, abstenituko gineke. Baina ez ikertuko dugu, aztertuko dugu, baizik eta guk konpromiso bat eskatzen dizuegu. Konpromiso bat, hau hurrengo urteko, urte erdirako, behintzat, plaza hori atera eta ondorioz, lan boltsa hoi, izen emate guzti horiek arabera, hitzarmen hau bertan behera geldituko dala eta, lan boltsa propioa kudeatuko dugula guk geuk eta eskuduntza hori gure gain hartzen, gurea delako. Orduan guk ez dugu kontenplatzen zuek eskatzen duzuen bezala aztertzea, baizik eta konpromisoa. Konpromiso hori hartzen baldin baduzue abstenituko ginake eta bestela kontra bozkatuko genuke. Ze gutzako, azpimarratzen dut, udal langileak dira, ez dira poliziak. Udal langileak dira, ez dira poliziak. Eta hemen, azkenen, poliziaren legetikan datorren hitzarmen bat da, eta Arkautek esango du, ez digu esan behar zeintzuk izango diran hemen lan egingo dutenak edo ez. Ez dutelako herriaren inguruko ezagutza izango, ez dituztelako herriko kaleak ezagutuko, ez dituztelako herritarrak ezagutuko. Ondorioz, zerbitzua kaskartzearen kontra gaude, eta esan bezala, konpromiso hartuko bazenute, abstenitzeko prest gaude, bestela ezer ez. Mila esker. Bai, zerbitzu kaskarrena da ematen ez dena, ez? Orain arte zerbitzu egoki emateko, ni ere bat nator, udaltzaingoak betetzen duten papera herri guztietan, oso importantea dala, beharrezkoa dala, beraz, dauden, uda oporraldi eta, bestelakoak eraginkortasunez bete behar dira, eta hori ez da gertatzen Tolosako udaletxean, ez da gertatu orain da urte batzuetan ere ez da gertatu, eta hori, gabezi hori estaltzeko, Arkautek erraminta bat jartzen digu udalen eskura, ez? Hitzarmen hori sinatuta daukate Gipuzkoako lurraldeko hainbat udalerrik, alkate batzuekin ere hitz egin dut, eta, eraginkorra dela, esan didate. Uda partean izan daitezke zailtasun handiak, badirudi Donostik eta Zarautzek asko tiratzen duelako, ez litzake hori gure kasua izango. Beraz, nik gaur proposatzen detena hitzarmen hau bere baitan, ekarri dugun bezala, onartzea beharrak horrela eskatzen duelako. Eta konpromisoa hartzen dugu, esan bezala, agentearen, lanpostua ateratzen danean, aurkezten diren, pertsonen zerrenda aztertzeko. Baina gure, proposamena da, ez, ekarri dugun diktamena onartzea, hori da. Azterketa horren baitan ezin dugu gure, bozka abstentziora mugitu eta kontra bozkatuko dugu. Bueno, Aldeko botoak. Aurkako botoak. Hitzarmena onartu da, gehiengoz. Hurrengo puntua, 2018 urterako taxien tarifen onarpena. Bai, taxi lizentzia duten udal ordezkariak, Tolosaldeko udal ordezkariak, proposamen hau gero osoko bilkuran onartu ahal izateko, batzorde moduko bat egiten dugu, alegi Tolosa Bilabon eta Zizurkilgo ordezkariak, eta bertan egoten dira baita ere Argitas taxi elkartea, eta beraiek proposatzen dute tasaren kopurua. Azken urteetan ez da igoerarik egon, eta horregatik, aurtengoan 1,6eko igoera proposatzen da, eta batzorde horretan aho batez onartua izan da. Aldeko botoak? Proposamena aho batez onartu da. Laugarren puntua, 2018ko aurrekontu orokorraren onarpena. Kaixo egun denoi. Aldez aurretik urtero egiten dugu, baino, egin beharrekoa dago. Eskertu departamentuko langile guztiei egindako lana, pasatako orduak eta estresak. Denak, pasa dugunak. Orduan, azaltzeko aurtengo aurrekontuak kontutan hartuta beti bezala sarrerak eta gastuak orekatuak izan behar diela, gastuen banaketa egingo duguna izango da kapituloka eta kapituloka. Aurre ikusitako sarrerak eta berez gastuak aurten izango ziren 25.181.371,14 eurokoa. Lehenengo kapituloan, hemen bilduta daude pertsonal gastua, hor aurreikusten dituguna dira 8.335.071 euro, erabiltzea. Aurrekontuen azken finen 23,10%. Bigarren kapituloan, hor barrun sartzen diena dira ondasun arruntak eta zerbitzuak. Kasu hontan, izango zan aurrekontuen 26,58% erabiliko zana, eta, eurotan dira 9.411.407,38 euro. Hirugarren eta bederatzigarren kapituloak hemen kasu hontan batera aipatzen ditugu, hor, azaltzen zaiguna da gaur egun zorretan ordaintzen dugun interesak eta amortizazioak. Kasu hontan denetara izango zan 1.113.498,33 euro. Aurrekontuen 4,50ekoa. Eta, hemen ja pixkat igual, momentuz aprobetxatu dezakegu aipatzeko gaur egungo udaletxeko zorra aurkitzen dela 7.274.775,67 eurotan. Eta, hurrengo urteen bukaeran, 2018 urte bukaeran, aurreikusi egiten da, zorra izatea 6.215.601,36 eurokoa. Laugarren kapituloan edukiko genituzke transferentzia arruntak, diru laguntzak bezala ezagutzen ditugunak, eta hor, aurreikusita dauzkaguna dira 4.173.946,76 euro izango zan aurrekontuen 16,57. Zazpigarren kapituloan izango zan kapital transferentzia, eta hor kokatu izan ditugu 198.500 euro. Eta bukatzeko izango zan seigarren kapituloa, inbertsioak bezala ezagutzen ditugunak, hor, 2.147.436 euro, inbertitu edo sartu izan ditugu. Izango zan aurrekontuen 8,52koa. Aurten, planteatzen ditugunak, hasten baldin bagea pixkat garatzen inbertsioak, planteatzen dituguna dira bi inbertsio handi, bat izango zan frontoiaren obra, frontoiataz hitz egiten ari garenean, hitz egiten ari gara jatetxetaz eta tabernataz, eta hor egingo genukeena izango zan teilatua berritu, fatxada erabat, konpondu, igogailua jarri eta irisgarritasuna bermatu. Kasu honetan, obra guzti horiek aurre egiteko, aurreikusi izan ditugu 575.000 euro. Horrez aparte, bigarren obra Handia izango zen Gernikako Arbolaren urbanizazioaren bigarren fasea, orain dela urte batzuk egin zan lehenengo fasea, eta bigarren fase honekin aurreikusten duguna izango zan frontoi eta Baskoniaren tarten gelditzen dan, sarrera hori, anbulategiko sarrera ezautzen dugun bezala, hori izango zan urbanizatzea, eta obra honekin eta alondigiarekin lotuta edukiko genukena izango zan ja eremu oso hori erabat urbanizatuta. Horretarako, bai obra, bai proiektua eta bai zuzendaritza, exekutatzeko eta dena egiteko, aurreikusita dituguna dira 600.000 euro. Hemen ezin deguna da ahaztu daola beste obra handi bat baita ere hurrengo urtean garatuko dana, eta izango zan aurrekontutan azaltzen ez dana, ez doalako lotuta 2018garren urteko aurrekontuekin, eta izango zan Kudaren kaleko urbanizazioa. Horretarako orain dela pare bat hilabete egin genuen kreditu aldaketa bat 500.000 eurokoa obra hori aurre egiteko, aurten aurre egiteko. Horrez aparte izango zian inbertsio handi, baina daude baita ere beste hainbat inbertsio, inbertsio batzuk daude lotuta joan den urtean egindako inbertsio batzuekin, kasu hontan adibidez daukaguna dia haur parkeak konpontzeko aurten jarri ditugu 71.500 euro, zati bat erabiliko da mantendurako eta beste zati bat inbertsiotarako, joan den urtean jarri genituen 50.000 euro. Hau da, gauza bat egin beharko duguna izango da urtez urtean, pixkanaka joan dena garatzen, daulako, urteko lana dalako. Beste alde batetik baita ere edukiko genukena izango zan Olarrengo arrapalak eta eskailerak egitea eta berritzea izango zan horretarako 50.000 euro erabiliko genituenak, eta joan den urtean jarri genuena izango zan aurreproiektua jarri genuen 6.000 euro jarri izan genuen, eta aurten ja egiten duguna da proiektua aurrera eraman. Beste alde batetik baita ere edukiko genuke Amarotzeko auzoetxeko aurreko estalpera idei lehiaketa bat, iriki da, horrela eskatu egin dutelako hango bizilagunek. Idei lehiaketa eta proiekturako jarri duguna izan da 60.000 euro jarri, joan den urtean jarri izan genituen 50.000 euro egiteko auzoetxe eta dispentsioaren proiektua. Proiektu hori da, aurreikusten da bukatuta egongo dala hurrengo hilabetean, urtarrilaren inguruan, eta gero ja bizilagunekin adostuta gero, espero duguna da kreditu aldaketa batean auzoetxe eta dispentsioaren obra hurrengo urtean aurrera eramatea. Horrez aparte daude beste hainbat, inbertsio berriak, ez daudenak lotuta beste urteko inbertsioekin, eta haien artean adibidez aipatu ditzazkeguna dira San Esteban auzoan egingo diren obra batzuk bizilagunekin, hitz egin eta gero. Hor aurreikusten dana da errepidea asfaltatzea, espaloiak eta etxeen tarteko baita ere konponketa batzuk egin, eta argiteria, berritzea. Eta horretarako, jarri dituguna dira 60.000 euro. Horrez aparte, urtero bezala, landa auzoetan, 75.000 euro jarriko ditugu, joan den urtean bezala, joan den urtean 15.000 euroko igoera jarri genuen landa auzoetan, eta aurten ere mantendu egiten dugu, diru kopuru hori, eta hango jendearekin adostutako proiektuak, aurrera eramateko. Beste proiektu berria da, elkargunea bezala ezautzen dana, eta da Gorosabelen irekiko dana. Hortan gure inbertsioa da 35.100 eurokoa. Diruaren aldetik ez du ematen dala beste munduko inbertsioa, baino, emango den zerbitzua, izugarria izango da. Elkargunea da toki neutral bat, nun gurasoek eta semek, gurasoak behintzat bananduta edo dibortziatuta daudenean, erabiltzen dute elkargune hori, bisitak edo bisita eskubideen betetzen ez diren edo nekez betetzen direnean, hor, leku hortan erosoago izateko. Samaniegoko eskolako obrak baita ere 60.000 euro inbertituko ditugu. Egingo duguna izango da teilatuaren lehenengo fasea egingo da eta hezkuntza sailari diru laguntza eskatuko zaio. Jarraituko dugu beste inbertsio batzuekin diela bideo paneletan eta karpakin. Eta aurten adibidez baita ere, egingo duguna izango da Iturritza jauregiko azkeneko ordainketa egingo dugu, 129.100 eurokoa, eta horrela ja Iturritza jauregia pasako zan ja gure propietatera. Horiez aparte, aurten, beste berrikuntza bat, ikusten duguna da, egin degula edo jarri izan degula, aurrekontutan azaltzen den izaera immaterialeko inbertsioak deitzen zaionari, eta azkenean dira planeamenduak, proiektuak, aurreproiektuak, eta azterketa desberdinak. Hor, jarri duguna inbertsioa da gutxi gora behera, 200.000 eurokoa, eta hor, harrera handia jarri dugu, eta egin nahi duguna da, Adibidez, azterketa eta proiektuak bezala da bide publikoaren azterketa, udaletxeko klimatizazio sistemaren proiektua, Soldadu kaleko proiektua eguneratzea, Laskorain kaleko obraren aurreproiektua, Gorosabelen kaleko obraren aurreproiektua, eta adibidez baita ere, lehen aipatu izan ditudan Gernikako arbolaren bigarren fasea eta Marutzeko auzoetxeko aurreko estalpea. Horrez aparte, planeamenduaren barruan baita ere aurreikusten dana da San Esteban auzoaren azterketa sakon bat egitea, da gaur egun Tolosan hazkunde gunerik importantena gelditzen zaiguna, eta gustatuko zitzaiguna ia 2009an egin zan plan orokorra, 2014an errebisio partzial bat egin zan aurreko legealdian, ez zan, ezin da oraindik hoi dena, ezer aurrera atea, eta nahiko genukeena izango zan beste azterketa sakon bat egin, mahai gainean jarri ze posibilitateak edo ze aukera desberdina daude etxebizitzaren dentsitatearen aldetik, baita ere etxebizitzaren mailaren aukera desberdinak, aztertu baita ere ze ekipamenduak beharko ziren, konsolidatuak daudenak aparte, eta aztertu baita ere posible baldin bada eremua garatzea faseka, pixkanaka, pixkanaka eta ez dena batea. Eta gauza gehiago bai, posible baldin bada eskatuko ziren. Hauek izango ziren inbertsio importanteenak, baina inbertsio hauek aparte, beti daude sail desberdinetan akzioak eta planak urtero egiten direnak, eta denak daukate bere kreditua. Eta horrez aparte, urteroko edo ohiko ekintzak eta planak bezala, dauzkagu beste ekintzak eta planak berriak urtero egiten dan bezala. Haietako bat guretzat oso importantea dena, lotuta dago garapen ekonomikoarekin, eta da diru lerro edo diru laguntza lerro bat ireki degula 10.000 eurokoa, enpresen edo enpresei laguntzeko, bere lehiakorragoak izateko, kontutan hartuta udaletxearen mundu hontan, daukagun eskumenak, hau da, bide bat ikusi duguna nolabait, gure, ez dakit, pixka bat laguntzeko. Horrez aparte, edukiko genuke lanbide heziketako feria egiteko partida indartu egin deu, orain arte 3.000 euro zian eta aurten 5.000 euro jarri ditugu. Merkataritza munduan, 3 azokaguneen azterketa bat egingo da, gaur egungo egoera aztertzeko eta aztertzeko etorkizuna begira nondik nora jo behar degun. Berdintasunaren mailan adibidez emakume etxearen parte hartzaile prozesu bat martxan jarriko da baita ere datorren urtean, gardentasunaren arloan administrazio modernizaziorako eta berrikuntzarako 30.000 euro jarri dira herritarren partaidetza sustatzeko beste 22.000 euro, eta baita ere, gardentasun munduan, teknikoei eta baita ere politikoei formakuntza bat emango zaigu. Hezkuntza edo euskararen mailan, euskararen erabilerarako aktibazio programa bat 365 egun programarako 8.000 euro jarri izan ditugu. Ingurumenean udalerriko ekosistema aztertuko da eta moleskin baten antzekoa argitaratuko da. Arreta juridikoa zer bortizkeria kasuetarako baita ere 4.500 euro jarri izan ditugu, auzolandegirako 6.000 euro eta Tolosako gazteen topaketa 2.200 euro, eta abar, eta abar, azkenean, preaktifen edo banatzen diren preaktifen azaltzen diren gauzak. Azkenean berez ikusten duguna aurrekontu hauetan dauzkagula bai inbertsio handiak, obra handiekin lotuta daudenak, dauzkagu beste inbertsioak diruaren aldetik berez behar bada hain handiak ez direnak, baina inportanteak bai, adibidez elkargunea, proiektuak, aurreproiektuak eta abar, sail bakoitzean dauzkagu ekintza berriak eta beste kasutan daukagu ohiko ekintzetan edo jardueretan, kredituen igoera. Eta gero daude hainbeste partida batzutan aipatzen ez direnak, baina ematen du eta importantea dira laguntzen digutelako gure eguneroko ongizatera, eta dira partida batzuk hor erdi ezkutatuta ematen direnak, diela adibidez hainbat urbanizazio partida, hor baita ere aurten beti bezala 120.000 euro jarri dira, eta kasu hontan guk hemen erabili nahi duguna da Jurramendiko pasealekuaren espaloia konpontzeko da doana Jurreko zubitik hasita, Txaletaren luzera osoa, hor, zuhaitzak eta harresiaren artean hor dauden, espaloi horiek dago txikituta. Beste alde batetik izango zan baita ere Zuloagako auzoan barandak eta pasadizoak atondu, eta beste hainbat urbanizazio txiki. Eta dago beste partida bat dala mantenu eta irisgarritasunerako urtero baita ere 200.000 euro jartzen dienak, eta kasu hontan guk planifikatu duguna izango zan San Blas ermitatik Kanposantura doan bide oso hori konpondu, garbigunea goran aurkitzen da, Kanposantua pasata gero, hortik kamioi pilo bat pasatzen eta bidea dago baita ere, bueno, batzuetan, leku batzuetan ez dago egoera on batean. Horrez aparte baita ere nahiko genukeena izango zan San Francisco pasealekuan pasarelatik, Eroskiko pasarelatik bezala ezagutzen duna Pedro Tolosa gurutzeraino hori dena konpondu. Beste alde batetik baita ere, nahi duguna da autobuseko parada batzuk aurreratu, hau teknikoek deitzen diotena da belarri batzuk ateatzea, eta konpondu nahi dituguna dira kiroldegiko, paper eskolako eta Belaten dauden paradak. Horrez aparte dago beste eskaera luzetik zetorrena eta zan barrenako pasoa zabaldu, kasu hontan da rondilla barrena kalea, konexioa egiten duenen hor belarri bat atera, gehien bat izango zain zuhaitzaileak plaza berrira, sarrera zuzen bat eduki dezaten, eta alde bate, eta horrez aparte baita ere sarrera zuzena edukiko zuten, Aroztegieta eta Errementari kalea. Bukatzeko hauek dira momentuz sartu genitzazkeen ekintzak eta inbertsioak. Urtero bezala beti esaten deu kreditu aldaketaren bitartez proiektu eta inbertsio gehiago sartuko ditugu momentu hontan diru sarrerak mugatzen gaituztelako. Zuen ekarpenak jaso genituen eta komentatu genizuen bezala aurreikusten duguna da, hainbat proiektu eta hainbat eskaera gure baita ere gure zerrendan sartuta zeudelako batzuk eta beste batzuk ez, haiek jo ningo zien baita ere, kreditu aldaketan. Pentsatzen duguna da, edo aurrekontu hauek diela, joan den urtean bezalakoak, orekatuak, landuta daude, planifikatuta daude, arduratsuak eta partekatuak. Aurrekontuak tresna tekniko gisa udal baten eguneroko jarduera ahalbidetzen dute, eta zentzu hortan ez dugu inongo momentutan zalantzan jartzen aurrekontu hauen egokitasuna, ze jakin badakigu Tolosako udaleko langileen profesionaltasuna itzela dela. Baina aurrekontuek noski eta urtero errepikatzen ari gean bezala, tresna politiko ere badira, eta gaurkoan guk alderdi politikoetako ordezkariok, herritarrok aukeratuak izan garenok, 2018rako proposatzen ditugun proiektu eta inbertsioak bildu beharko lituzketen aurrekontuez eztabaidatu eta adostu beharko genituzke. Baina, behin da berriz errepikatzen zuen kreditu aldaketaren tresna hoi hor eukita zuekin, ezer eztabaidatu eta adostea oso zaila, ia ezinezkoa bilakatzen ari da. Gure ustez, aurrekontu hauek ez dute, urteko osoko plangintzarik jasotzen, obrak bai, baina tolosarrek obraz gain bestelako beharrak ere badituzte eta gure ustez aurrekontu hauek, tolosarren beharrei ez diete erantzuten. Azken batean, edukirik gabeko aurrekontuak diela esango genuke. Azkenen, eta zuek ere aldarrikatzen zuen, zuen kudeatzeko ereduak demostratzen du, aipatu dituten ezaugarri hauek, aurten ere, 2017an, 15 kreditu aldaketa burutu dituzue. Pentsa, ze aurrekontu aurkeztuko zenituzten iaz, 15 aldiz aldatu behar izan baldin badituzue diru kontuak zuek nahi izan dituzuen bezala. Eta gaina hobeto esan da, alkateak nahi izan ditun bezala. Hemendik jarri, hemendik kendu, alkateak bere eskuduntza aprobetxatuz edo baliatuz, bere bulegoan sinatu eta aurrera. Gure ustez momentuko presioi erantzunez eta inprobisazioz. Modu hontan oso zaila da, udalaren diru kontuak, eztabaidatzeko aukerarik izatea, ez proposamenik egitea, ez eta parte hartzeko aukerarik izatea. Inkluso gardentasuna zalantzan jarriz. Eta noski guk kudeaketa eredu honekin ez dugu inondik inoa bat egiten. Hala ere, eta zu zerorrek aipatu zuen bezala, oposiziotik EH Bilduk, aurrekontu proposamen hau osatzeko asmotan zenbait ekarpen luzatu genizkizuen, gure ustez ez Tolosak eta ez Tolosarrek ez dituztelako edukirik eta plangintzarik gabeko aurrekontuak merezi. Zentzu hortan, aurkeztu genizkizuen lau ataletan bereizita, ekarpen batzuk, Irizpide orokorrak, konpromisoak, inbertsioak eta bestelako gastuak jasotzen zituztenak, eta gero oker ez baldin banao bozkatzeko aukera izango dituenak. Irizpide orokorreko atalei zegokionean planteatzen genuen alde batetik enplegu programak islada izatea aurrekontu hauetan, jakin badakigulako egingo dala, eta nolabaiteko indartze bat suposatzen duelako hoi aurrekontutan islada izateak. Beste alde batetik, irizpide orokorrei zegokionean planteatzen genuen langileen soldata igoerak ere aurreikustea, jakin badakigulako etorriko diala, eta azken batean eurak direlako udal honen ezinbesteko baliabide. Bigarren atalean planteatzen genizkizuen, nolabait deitzearren konpromisoak izendatu genituen. San Esteban auzoa berritzeko plana deitze geniona, aipatzen duzue, bestelako azterketa bat egitea proposatzen duzuela eta hortako diru ekarpena egiten duzue, baina gure ustez, auzo honek asko itxoin du eta ezin du gehiago itxoin. Orduan, nolabait proposatzen genizuen, egutegi bat edo epealdi bat behintzat, adostea. Nolabait lehenengo 6 hilabeten ja proposamena esku artean eduki eta 2018ko aurrekontuak islada izan zezan exekuzio horretarako. Bigarren konpromisoa izango litzake Olarrain auzoari dagokiona, hau, iaz ere planteatu genizuen proposamen bat izan zen. Alde batetik, Gipuzkoako Foru Aldundiakin, hitz egiten hastea proposatzen zitzaizuen, tartean Azpeitirako errepideko, bidegurutze hori nolabait, txukuntze aldera, biribilgune bat egiteko, proposamenarekin, eta diputazioak bere azpiegituren planean sartzeko, beharrezko tramiteak egiten hasteko, eta bai bien bitartean planteatzen genizuen 60.000 eurotako partida bat, barneratzea, azken baten Olarrain auzoa Tolosako sarrera garrantzitsuenetako bat da, badakigu gaur egun, ez daola oso zainduta, eta zentzu hortan planteatzen genuen itxura pixka bat txukundu, eta beste ikuspuntutik, segurtasun ikuspuntutik ere, halako interbentzio batzuk egiteko. Azken baten bidegorriakan, oinezko pila bat ibiltzeia eta arrisku handiko gune kontsideratzen dugu. Orduan, horretarako proposatzen zen diru partida hori jartzea. Konpromisoei zegokionean, hirugarren konpromisoa izango litzake etxebizitza planai dagokiona. Proposatzen da, 60.000 euroko partida bat jartzea, bai hausnarketa tekniko bat egiteko eta plana bera gauzatzeko. Iruditzen zaigu beharrezkoa dala benetan, tolosarrok, izan ditzazken, o Tolosak izan ditzaken etxebizitza beharren inguruko azterketa bat burutzea, eta hortarako planteatzea, 18.000 euro, eta gero beste zatia, bai, 2015ean martxan jarri genuen etxebizitza plana, eta oker ez banao, aurten 2017an esleitu diran alokagaizko etxebizitzak, sustatzeko moduko plan bat gauzatzeko diru partida jartzea. Hurrengo konpromisoa izango litzake pixka bat apeaderoaren irisgarritasunarekin lotuta. Inguru hori egia da abandonatuta izan, inguru bat izan dela, baina hor urbanizazio berria edo urbanizazioa txukuntzeko, obren horien ondorioz, nolabait, izan daiteke momentua, gaiai eusteko. Planteatzen genizuena zen beharrezko, tramiteak egiten hastea eta beharrezkoa balitz, hau udalak, dirua aurreratzea inbertsiotan horrei aurre egin ahal izateko eta irisgarritasuna bermatzeko. Hurrengo konpromisotakoa izango litzake Usabalgo kirolgunearen hirugarrengo fasea deitze dioguna. Hor nolabait bote prontoko erabakiak hartu eta gauza berriak jartzen, hastea baino egokiago iruditzen zaigu azterketa tekniko bat burutzea benetan kirol ikuspuntutikan Tolosak, izan ditzakeen, beharrak modu parte hartzaile batean aztertzeko. Eta hortarako, proposatzen genizuen 18.000 euroko partida bat irekitzea. Eta konpromisoekin amaitzeko izango litzake, RC gunea edo hor, Gorriti plaza eta Enperadore karea juntatzeian, zona hori, ja badirudi, Gipuzkoako urak ahalbidetu dula, hor exekutatzen hastea zerbait, gauzatzeko aukera utzi duela, beraz, proposatzen genizuen konpromiso gisa inbertsioetan partida bat irekitzea hortarako. Konpromisoen atala itxita, inbertsio zehatz eta puntual batzuk ere proposatu dizkizegu, hirugarren atal gisa, izango liakenak, Elosegi parkearen hurrengo faseak gauzatu ahal izateko diru partida jartzea, Uzturpeko frontoiaren, eraberritzea edo, oraingo hontan 2018a bei da, teilatua txukuntzea proposatzen da, 60.000 eurotako, partida bat jarri zan Santa Luzia auzoan daukagun frontoia txukuntzeko, eta hirugarren inbertsio puntual gisa, 2017an oraindik gauzatzen ari dan eraikin publikoen inguruko azterketa horrek, espero dugu lehenengo 3 hilabete hontan emango ditula emaitzak, eta horren harira gure lau proposamenak izango lieke, iaz hau aipatu genuen gixan, Letxua kale eta Solanako pasabidea irekitzeko helburuarekin, txokolatearen museoaren leku aldatzea proposatuz, eta, aurten ezin izan da ezer egin, baina egia da Iturriza jauregia ja da erabilgarri daukaula, eta, aukera bat izan daiteke area bideratzea. Beste proposamen bat izango litzeke, Guadalupen daukagun Sebendenea eraikina musika taldeen entsegu lokaletarako egokitzea, iaz proposatu zitzaizuen gixan. Kulturetxeak ere ikusten dugu behar dula, nolako buelta bat eman eta berritzea, eta, eraikinei dagokionean, turismoak gero eta indar gehiago dauka bai gure eskualdean, eta zer esanik ez Tolosan bertan, eta proposatzen dena da, turismo bulegoa, lekuz aldatzea. Eta laugarren proposamen atal gisa, bestelako zenbait, gastu gauzatu ahal izateko zenbait partida proposatzen dizkizeu, urtero bezala udalbiltzari ekarpena, merkataritza eta euskera uztartuko lituen erosi euskeraz, kanpaina, merkataritzaren euskalduntzea indartzeko, eta, azkenik, ikusten dugu beharrezkoa gizarte zerbitzuak nolabait ere, urrunen dauzkeun landa auzoetara, hurbildu beharko genituzkela, eta zentzu hortan ahalko balitz, kontratazio zuzen bat, langile bat, baina bestela zerbitzuak kontratatzea nolabait ere udalak eskaintzen dituen zerbitzu horiek, urrutin dauzkaun landa auzo horietara, hurbildu ahal izateko. Diru gastu hauez gain, proposamen honek dakarkire, Nondikan sarrerak igotzeko aukera. Sarreren inguruan zenbait irizpide aplikatu dira kopuru batzuk izateko, eta proposamenak badakarki, nolabaiteko bestelako irizpide batzuk, gure EH Bilduko irizpide politiko horiek, nondikan egokitu sarrera horiek. Orduan orain esango diazue ekarpen hauen aurrean zer diozuen. Agian igual ekarpenarekin, hasi aurretik esan dezunen gu ez gaudela prest ezer adosteko eta prest, akordioak iristeko, ez dut uste egia denik. Hemen gaude eta bakizu beti, eskuzabaleko jendea garela. Beste alde batetik, esan dezunen baita ere, planifikazio falta 15 kreditu aldaketa egin dugulako aurten. Zu nik baino hobeto dakizu, Paulino, garaian nolabait, behar baldin bada kontu hartzailea berria etorri aurretik, kreditu aldaketak udalbatzara ekartze zidanen, ekartze zidan orri batean, eta han azaltze zidan kreditu guztik, bai gehigarriak zienak, bai gaikuntzako modalitatekoak zienak, eta baita ere transferentzia modalitateko zienak. Kontuan, kontu hartzaile berria etorri zanetik, bestera baten egiten zan lana, eta transferentziko, kreditu aldaketak zan lehenengo kreditu aldaketa, egun bertan pasatzen genuen igual bigarren kreditu aldaketa zala, gehikuntza modalitatekoa, hirugarren kreditu aldaketa zala, gehigarria, leheno denak batea zijoazten eta egiten genuen kurtsoan zehar edo urtean zehar 4-5 kreditu aldaketa. Aurten bestela baten edo azkeneko urte hauetan bestela baten egiten dugu gauzak dira 15 kreditu aldaketa, baina dira beste urtean egiten zirenak bezala. Ez da planifikazio falta. Eta esaten zenunen baita ere gardentasunaren falta, eta hau baita ere ogasun batzordean aipatu zenuen, gaur egun leheno beti, kreditu guztia kreditu aldaketa guztiak egiten genuena zan udalbatzatik pasa. Ez genuen erabiltzen beste, aukera bat zegoen arau foral batetik uste atea eta dala alkatea daukala aurrekontuen %5ekoa nolabait erabiltzeko pixkat eta, gerakinetatik edo aurrekontuen %5 erabiltzea. Eta horrekin lortzen dana da, kasu askotan eta gehienetan, egiten duguna da bidea erreztatu momentu batean, departamentu baten edo besten, dirua behar baldin bada, baina gero hori beti azaldu egiten da, bai ogasun batzordetan eta baita ere jakinarazi egiten da udal batzan. Osea, que gardentasuna alde guztietatik argi dago. Sartzen baldin bagea, behar baldin bada orain, ekarpenakin, emendakinekin. Esate dizut eta zeren baita ere egun hartan bildu ginenen komentatu genuen, begi onez ikusten genituela, ekarpenak, emendakinak, eta, nolabait baita ere eskertu egiten ez bakarrik ekarpenak egitea, baizik baita ere, azaltzea zuen ikuspuntutik nondik, geneukan diru partidak igotzea edo gastuak jaistea. Orduan baita ere komentatu genuena zan, mugatuta geunden aurrekontuekin, eta ikusten genuena zan aukera bat sartzeko zuen emendakinak edo zuen proposamenak kreditu aldaketaren barruan guk baita ere, beste hainbat proiektu kanpoan gelditu direnak hor sartuko ditugulako. Hainbat, proposamen edo ekarpenak bat egiten dute guk geure zerrendan geneukanekin, orduan egingo duguna izango da, kreditu aldaketan, sartu. Bai aurreratu egiten dizut, bai zuen, botoa aldekoa, kontrakoa edo abstentzioa izan, ekarpenak sartu egingo dira kreditu aldaketan. Hasten baldin bagea pixka bat aipatzen zuk aipatutako, emendakinak, alde batetik igual aurretik hasten baldin bagea, diru sarrerarekin, komentatu genuen kasu hortan, diru sarrerak, bezperan baita ere begiratzen egon ginen, tope-tope daude, ezin zan gehiago estutu diru sarrerak, eta egin, duguna izan da kontu hartzaileari eskatu, zuek nolabait, baita ere konfidantzan, edukitzeko, kontu hartzaileari eskatu egin zaiona da, txosten bat egiteko, aztertzeko eta beraien, adierazteko, diru partidak ezin ziela gehiago ilo, zuek behintzat proposatzen zenituen diru partidak, eta ez da ere ezin zala jaitsi zuek proposatzen zenuen, Iurramendiko, aportazioa. Hoi txosten hori ez dakit banatu egin zaizuen edo jaso duzuen. Hoi izango zan diruaren aldetik. Hasten baldin bagea gero banan-banan pixka bat aztertzen zuek edo zuen taldetik egindako, ekarpenak, zuk bai ondo egin duzun, ondo adierazi duzun bezala, multzotan, jarri zenituen eta irizpide orokorrak sartzen ziren enplegu programa eta langileen soldataren igoera. Guk enplegu programan, ados dago eta ez diogu, uko egingo, lanbidetik datorren deialdiari, baina kontutan hartu behar duguna da urtetik urtera deialdia aldatu egiten da eta ez dakigula, batetik bestea, deialdian, azalduko dana, eta gero baita ere ezin duguna ez da ere da ahaztu, ez dala Tolosara bakarrik bideratuta, baizik dala Tolosalderako programa bat dela. Gainera deialdi horrek urtetik urtera lehenago komentatu izan dudan bezala, aldatu egiten da, baina, argi eduki deialdia irekitzen denean parte hartu izango dugula. Eta deialdi ireki eta ebazpena jartzen dugun, bezain pronto, diruak kreditu aldaketa gaikuntza batekin, partidan sartuko da. Langileren soldata igoera aurreikusi %1,5, langileen soldatak izango duten, igoera oraindik ez dakigu zenbat izango dan, estatu edo udal gobernuaren aldetik, ezinbestekoa da eta jarri egingo da, baina horretarako jakin egin behar duguna da estatuko 2018erako aurrekontu legeak onartzen dutena, eta onartu egiten dan bezain pronto, diru hori ez baldin badago ja lehenengo kapituloan jarri egingo da. Konpromisotan aipatzen zenuena zan hainbat konpromiso eta haien barruan adibidez saltzen zan San Esteban auzokoa. San Esteban auzoko azterketa aurrekontutan sartuta dago eta horretarako lehen aipatu izan dudan bezala bideratu dira 71 mila euro. Denok dakigu mahai honetan behintzat eserita gaudenak, kopuru batetik aurrera ate egin behar dienak edo kontratazioa ez dela erreza izan eta egin behar dena da pleguak atea, lizitatu eta adjudikazioa egin. Hori bere denbora darama eta aurreikusten deguna da, edo gu bakarrik etxe barrutik egin dezakeguna da azkartu prozesu osoa, eta gero pentsatu behar duguna da holako azterketa bat ez da dala ere egiten, hilabete baten, pentsatzen duguna da 6 bat hilabete beharko ditula egiteko. Baino argi daukaguna da, Handik ateatako edo jasotako bezain pronto egingo duguna izango da zuekin elkartu eta saiatuko gea akordio batea iristea. Noski bai alderdi politiko eta bai bizilagunen artean. Aipatzen dezunen Olarraingo biribilgunea, hor, arrazoi osoa, ez da bat ere sarrera hori, ez da bat ere txukuna. Tolosako herri batentzat behintzat ez da bat ere txukuna. Hor, Gipuzkoako foru aldundiarekin biribilgunearen gaia hitz egin da, beraiek begi onez ikusten dute, baina kontutan hartu behar duguna da, hor daudela afekzio asko, daude alde batetik Adif, dago alde batetik Tolosako Udala, Gipuzkoako Foru Aldundia, eta Neinor Homes, taldea edo enpresa. Gure konpromisoa, edo hartu izan genuen konpromisoa udaletxea bezala izango zen guk gestionatu egingo genukeela eta jabeekin hitz egingo genukeela ea lortzen genuen adostasun batea iristea. Adostasun batea iritsi bezain pronto eta aurrea eraman behar den proiektua jarriko deu behar den dirua mahai gainean. Beste alde batetik esaten zenuenean etxebizitza plana, Tolosako etxebizitza hutsen egoera ezagutzeko, benetako etxebizitza beharrak eta gero baita ere 2015garren urtean martxan jarri zen, etxebizitzako planarekin jarraitzea, ados gaude, eta gaina hemen komentatu zitzaizuena izan zen, ados geundela holako, azterketa batekin, eta gu baita ere hor sartuko genukela ez bakarrik etxebizitza horien egoera nola zan, baizik baita ere sartuko genukena izango zan, etxe horien jabeekin hitz egitea ikusteko edo aztertzeko zergatik etxe bizitza horiek ez dira merkaturatzen. Ze arazo daude saltzeko, ze arazo dauzkate edo ikuste dituzte beraiek alokatzeko, eta ikusten genuena zan, hola ikuspegi asko zabalagoa edukiko genukela. Etxebizitzaren beharrak, Tolosaldeen beharrak, hor baita ere esaten genuena zan, kontutan hartu behar degula Tolosa dala eskualdearen burua, eta orduan, ez bakarrik ez degula bakarrik pentsatzen edo pentsatu behar tolosarrentzat, tolosarrak garenontzat, baizik baita ere pixkat ikusita Tolosatik kanpo etortzen den jendea, eta hemen, egin beharko genukeena da Eusko Jaurlaritzarekin kontatu beharko genuke halako, ikerketaren bat, egiteko. Eta gero zuek, 2015ean urtean martxan jarri zen etxebizitza plana, horrekin ere ados geunden, zuek planteatzen zenuena zan 42.000 euro jartzea, guk komentatu genuena zan prest geundela jartzeko zuek garai hartan jarri zenuen diru kopurua zala 400.000 euro. Baina egin behar duguna da berriro zuek, oinarri espezifikoak egiteko unen edo arautzeko unen jarri zenuen fetxa bat 2015 eta orduan nolabait mugatu zen bakarrik urte hortarako. Egin behar duguna da hori dena berritu eta martxan dago. Eta hor adostuko genuke ze gauza jarri. Apeaderoarena aipatzen dezunen, Adifek, aurreikusita dauka, obra hori eta badakigu ja adibidez lizitatu egin duela proiektuaren erredakzioa. Usabal kirolgunearen hirugarren fasea aztertzea eta abar, hemen ere azpiegituraren azterketan aurreikusten du udaleko saileko teknikarekin partaidetza prozesua eta besteak beste kirol elkarteen premiak. Premia horiek aurre egiteko Usabaleko eremu hori erabiliko da bere neurrian. Aipatzen zenuenean RC biko gunea dala, Gorritiko hor beran dagoen, zati hori, hemen ere ados gaude eta hemen komentatu zitzaizuena zan, eremu hori garatzeko Ura eta Konfederazioak eskatzen zutena zan harresi bat jarri behar zela eta harresi hori jarri arte, Ura eta Konfederazioan ez zuten, bere baimena emango eremua garatzeko. Horretarako egin behar duguna da Oiarbide, ostalarekin akordio batea iritsi eta akordio hori itxi egiten dan bezain pronto eta espero dugu, lehenbailehen izatea, hoi da behintzat espero duguna, jarriko genuke behar dan dirua, harresia egiteko eta ja jarriko zan eremu hori martxan. Hoi izango zean zuek aipatzen zenuen, konpromisoak bezala. Inbertsioetan zeon, Elorsegiaren parkearen hurrengo fase egitea, aurten, bukatuko dugu goiko dorrearekin, eta gu baita ere kreditu aldaketan aurreikusita genuena zan parkearen sarbiderako atea itxi eta konpontzea, eta baita ere hor dagoen harresi txiki bat, peligrosoa samar dagoelako hori ere konpontzea. Uzturpe frontoiarena,. Zuek hortarako jartzen zenuen 60.000 edo, bueno, aurreikusten zenuen 61.000 euro, guk ere hori kreditu aldaketan aurreikusita genukan jartzea, eta baita ere eskatuta genukan bere kostea, eta luzatu zitzaizuen bezala, kostea aurreikusten da 96.000 euro gehi beza izatea. Inbertsioa fuertea da eta Eusko Jaurlaritzari diru laguntza eskatuko dugu. Eta gero eraikin publikoaren azterketatik emaniko gauzatzeko inbertsioa 60.000 euro, behin emaitzak ikusi ondoren jarriko genituzke diru kredituak, aurrera eramateko, handik ateatzeian, pixkanaka, handik ateatzeian, ondorioak aurrera egiteko. Aipatzen dezunen gehien bat, turismo bulegoa, bulegoa dago eta da Tolosa Garatzenen eskumena, administrazio kontseiluan, edo administrazio kontseilutik pasata dago jadanik, eta aurreikusita genuena zan inbertsioa guk egin eta kudeaketa Tolosaldea Garatzenetik, aurrera ematea. Horiek zian inbertsiotan hiru, proposta egiten zenituen, eta bestelakoaren barruan, hor daukaguna da udalbiltzari ekarpena hau urtero atatzea. Guk ez dugu urtero bezala aurreikusten, Eudelen esku uzten dugulako udalaren, interesaren defentsa. Eta gero beste alde batetik daukaguna da erosi euskeraz kanpaina zuek jarritakoa merkataritzaren euskalduntzea indartzeko, aurreikusten zenuena zan 12.000 euro, eta hemen guk, esaten genuena zan gaur egun, gaudela zai, Tolosako merkatarien taldea Tolosankok, Galtzaundiren, bidez, egingo duten edo aurkeztuko duten urteko ekintza plana eta eskuratu ondoren urteko ekintza plana hori aurre egiteko, zeren seguraski beharko da jartzea, guk jarri deuna eta zuek hemen proposatzen duzuena baino gehiago. Baina goazen ikustea ze plangintza da eskuratzen duguna. Eta gero, aipatzen zenuena zan baita ere gizarte zerbitzu lan dauzoetan zabaltzeko, asmoarekin langile baten edo zerbitzuaren kontratazioa, hor erantzuna ematen zaizuena da, aurten egingo duena da zerbitzuen gida, nun azalduko dira gizarte zerbitzuetan ematen diran, laguntza guztiak eta, zerbitzutan aurre egiten zaizkien, lan guztiei, eta, hau egiten dan bezain pronto banatu edo, zabaldu egingo da Tolosan kaskon bizi dugun artean eta baita ere auzotan noski tolosarrak direlako. Hala ere esaten dizute, hemen zuen ekarpenak, gurekin bat egite dituztenak, kreditu aldaketan sartuko dira. Bale, orduan, ados gaude kudeatzeko eredu ezberdinak dauzkeula. Hoi da, zuen legealdin behin da berriz errepikatzen ari geana, bai aurrekontuk, datozenen, baita kreditu aldaketak, eztabaidatzeko aukera, izate deunen. Azken baten, eta ez naiz ari kudeatzeko, eredu teknikoaz, ze irizpide tekniko batzuk egon badaude, egongo dianak denantzako, legeak hala finkatzen ditulako eta horiek denak betetzen dituztelako, denak bete behar ditugulako. Ari naiz hitz egiten kudeaketa eredu, politikoaz, horregatik egin dut sarrera, modu hortan, eta hori ikustea, oso ezberdinak dauzkeula. Aurrekontuak, aurreko legealdian proposatzen zianen, eta guk hala egiten genituen, aurrekontu horiek jasotzen zituzten, udalak urte hortan bete behar zituen konpromiso ia guztiak, proiektu guztiak, eta inkluso orduan esaten zeniguten aurrekontuak ez ziela ambiziosoak. Eta hoi, sartzen genitula guk gaur hemen demagun proposatzen ditugun hainbat eta hainbat, ekarpen. Eta hoi da faltan botatzen deuna. Ez da hola osotasunean bere plangintzaik, ze behin da berriz ari zeate errepikatzen, bai, bai, hau ingo deu, baina hau kreditu aldaketan sartuko deu. Ados. Zuek ze horrek ari zeate aitortzen, gaur honea eztabaidara ekarri dituzuen aurrekontu hauek tramite hutsezko aurrekontuak diela. Eta hoi da guk salatzen deuna, iruditzen zaigula urte osoan zehar aurrera eraman behar dien proiektu horiek, barrenen sartu behar diela. Eta horregatik nioen 15 kreditu aldaketena, azkenen, zilegia da, eskuduntza da, alkateak egin dezake, eta hortan ez daukau eredua da. Momentu hontan izan ditegu oker ez baldin banao eztabaidarako edo, zerbait esateko aukeretan 3 kreditu aldaketa eta beste guztiak, 15 egun hilabete pasata enteatu gea. Baina gaizki ez legoke eta Berriro errepikatzen dut, zilegia da alkateak eskuduntza hori du eta erabiltzea tramiteak azkartzeko, baina aurretikan proposamena helaraztea ere gaizki ez legoke. Orduan, hortan mugatzen gea. Eredu oso desberdinak dauzkeu, kudeatzen deu, baina guri iruditzen zaigu aurrekontu batzuk benetako tresna potente bat izanik, eta gaur eztabaida potente bat eduki behar genuen hontan, beharko lituzkela proiektu eta inbertsio guzti horiek, asmo guzti horiek hor gauzatu da. Eta hoi da salatzen ari geana aurrekontuko eztabaidaro eta kreditu aldaketako eztabaidara. Eta hoi aitortzen ari zeate, orduan, hoxe da, eredu arteko talka, besterik ez. Berriro ez nago erabat ados esaten duzunarekin, baina bueno, igual kudeaketa desberdina bi alderdi erabat desberdinak gea, eta bueno, hoi, gaina ez da izaten txarra, kudeaketa era desberdinak edukitzea. Zuk esaten duzunen, aurrera eramateko, proiektuak eta denak, ez gea gai izan aurrera eramateko proiektu guztiak aurrekontutan, zeren gauza batzuk sartu ditugu kreditu aldaketan. Azkenean mugatuta gaude diru sarrerakin, niri gustatuko zaiten ez edukitzea 25 milioiko, presupuesto bat edo aurrekontu bat, eta edukitzea, 27 milioikoa edo 28 milioikoa edo bragok edo obrak, merkeagoak izatea. Egiten duguna da sartu, guk jartzen duguna, eta imajinatzen zuen garaian baita ere hola egiten zenituen, obra guztiak, proiektu guztiak, aurrera eman nahi zenituen gauza guztiak zerrenda baten jarri, eta batzuk sartzen dira aurrekontutan barrun, eta beste batzuk gelditu behar dira kanpoan. Hoi horrela da, eta kreditu aldaketa da beste baliabide bat eta beste erraminta bat erabiltzen dana, aurrea eramateko momentu batean aurrea ezin duzunak. Urtero aipatzen dutena da, pena bat dala, gerakinak ezin dela erabili. Baina hoi baita ere legez esaten duelako gerakinak ezin dela erabili, bestelak erabiliko genituzke gerakinak eta aurrekontuetan sartuko zian gure proiektu guztiak. Gu baita ere mugatuta gaude eta egiten duguna da gure lehentasuna jarri. Eta puntua pixka bat aipatzeko nik ere aipamen bat egin nahi nuke aurrekontuaren inguruan. Aurrekontu hauek direlako aurrekontu orekatuak, Tolosak, eta Tolosako herritarrak behar ditugun beharrei erantzuteko landuak, planifikazio baten baitan antolatuak, programa konkretu baten oinarri direnak eta gainera herritarren hainbat ekarpen jasotzen dituenak bere baitan. Gutxi gora behera, legealdi erdira iritsi gea, esango nuke legealdia pasa degula, erdigune hori pasa dugu, ezta? Eta bagoaz aurrera, legealdiko lehenengo urte horietan hainbat proiektu burutu dira, beste batzuk 2018garren urte honetan, burutuko dira, eta bagabiltza gainera hezur mamintzen, argia ikusiko dutenak edo legealdi bukaeran edo dagoeneko datorren legealdian. Udalgintza ez dalako amaitzen legealdiarekin batera, jarduerak aurrera dijoaz garaiko agintarien asmo eta ideien arabera. Hori da, garrantzizkoa dela, uste dugu, etengabean proiektuen karpeta lantzea eta elikatzen joatea. Ezinbestekoa delako beharrezkoa diren egitasmoen aurreikuspenak lantzen joatea, unea iristen denean gauzatu ahal izateko. Eta behar horri ere erantzuten dio 2018ko aurrekontu honek. Hala ere, oraindik asko dago egiteko, ditugun baliabideak mugatu egiten dute gure jarduera, eta askotan nahi dugun, baina gehiagotan gainera, prozedura administratiboek eskatzen duten, legezko bideak denboran luzatu egiten dira. Badugu horretan indartu beharreko esparru bat, udalaren barne funtzionamenduaren modernizazioan ere urratsak emango ditugu datorren urte honetan. Xehetuta, pixka bat, aurkeztu da aurrekontua, nik, nabarmendu nahi nuke aurrekontu honek baditula bi oinarri oso nagusi, bat da gizarte politikaren arloa eta bestea garapen ekonomikoarena. Gizarte politikaren arlo honetan lan ildoak, dira, gizarteratze zerbitzuak, ingurune irekiko esku hartzea eta etxez etxeko laguntza, eta gainera 2018garren urtean bi urtez behin izaten dugun nazioarteko laguntzak izango dira, dagoeneko ja, proposamenak iristen ari zaizkigunak. Badakizute, gainera gizarte zerbitzuen legeak agintzen duen zerbitzu katalogoak eta baita ere karterak, agintzen duen, udal zerbitzuak eman beharreko zerbitzu, legez eman beharreko zerbitzu horiei erantzuteko SISek, enpresaren bitartez eskualdeko, Azterketa bat egiten ari garela, orain azterketa ekonomikoarekin ari dira, baino zalantzarik gabe 2018garren urte horretan hainbat erabaki ere hartu beharko ditugu eskualde mailan. Abegi etxeak datorren urtean, hainbat obra egin beharko ditugu Gipuzkoako Foru Aldundiak eskatzen dituen baldintzatara egokitzeko. Apartamentu polibalenteak eta etxebizitza komunitarioak orain arte izan ez duten tutoritza bat izango dute baita ere. Bikote bananduentzako familia elkargunea aipatu da, zerbitzua emango diona ez bakarrik eskualdeari, baizik eta partido judizial osoari, eta uste dut urrats importante bat izango dela. Baita ere aurreikusita dago aurrekontu honetan sexu bortizkeria kasuetarako arreta juridikoa. Baliabideen gida aipatu da, baliabideen gida hori aurkeztuko da landa auzoetan bertan, bertako auzotarrei, ez? Garapen ekonomikoaren oinarrian aurten 2017garren urte honetan saiatu gara Tolosako enpresetako ehunatikan gertu egoten, eta horretarako hilero antolatu ditugu bisitak, enpresa ugarirekin elkartu gera azken urte honetan gertuko harremana izateko. Dinamika horrekin jarraituko dugu baita ere 2018garren urtean, beraien kezkak ezagutu eta gure neurrian elkarlana eskaintzeko. Garrantzizkoa da gure ustetan enplegua sortzen duten eragileetatik gertu egotea. Horregatik, 2018garren urtean gainera egun bat eskaini nahiko genioke enpresei herriko garapenean egiten duten ekarpena balioan jartzeko. Tolosaldea bikain plan estrategikoa burutu da, bukatuta dagoeneko Tolosaldea Garatzenek eskutik, eta aurkeztuko da 2018garren urteak, eta horrek seguraski ondorio eta lan ildo bereziak ere azpimarratuko dizkigu datorren urterako. Garapen ekonomikoaz hitz egiterakoan lanbide heziketa ikastetxeaz ere hitz egin behar dugu, eta horretarako esplikatu dute, baina badago hitzarmen bat ja landua gure enpresen lehiakortasuna indartzen laguntzeko lanbide heziketa ikastetxearen bitartez, eta gainera gero eta arrakasta handiagoa duen lanbide heziketa azokaren hirugarren edizioa izango da 2018garren urtean. Eusko Jaurlaritzak sustatzen duen enplegu planean parte hartuko dugu, nola ez, 2018garren urtean, baina gainera Oriaburu gunean, coworkingeko eremuan ekintzaile berriak lanean egongo dira 2018garren urtean. Tolosako azokaren dinamizazioarekin jarraituko dugu, bai lan batero izaten dan azoka horretan, baina baita ere, azoka berezietan. Eta Tolomindirekin batera, abian jarri dugun, Jan Tolosaldea proiektua azpimarratu nahiko nuke baita ere errepaso honetan, tokikoa eta garaikoaren promozioan, ekoizleen eskutik. Merkataritza eta ostalaritzaren sustapenerako abian jarritako lan lerroekin ere jarraituko dugu. Estrategikotzat jotzen dugu kaleen bizitasun ekonomikoa eta soziala sustatzea, Errementari kalea izan da 2017an, Nafarroa etorbidea urte amaieran, eta datorren urtean 2018an Gudari kalea izango da, berpizte prozesu honetan izango dela, gainera, Tolosa Hankoko akordio markoa osatu zan legealdi hasieran, datorren urtean 2018an hitzarmena berritu beharko dugu. Turismo alorrean izango dugu presentaziorako, gure herria presentatzeko beste erraminta bat, bideo promozionala izango dugulako, eta baita ere turismoko web orri berria. Udalak sustatuta 2018garren urtean Euskal Herria plazan hotel eta ostatu berria izango dugu. Ez hori bakarrik, ostalaritzari begira, udalak obrak egingo ditu frontoiko taberna eta jatetxean jarduera abian jartzeko eta baita ere prozedura administratiboari hasiera emango dio, ez? Herritarren bizi kalitatea hobetzeko neurri zehatzak ere hartuko dira, irisgarritasuna eta zenbait zerbitzu hobetuz. Aspaldidanik gure kaleetan premiak daude, era guztietako premiak, askotan interbentzio txiki eta mugatu batekin bideratzen direnak eta beste zenbaitetan, eraberritze sakonagoa eskatzen dutenak. Esparru horri heldu diogu azken urtetan, hor dago, Bidebietako urbanizazioa dagoeneko bukatzear dagoena, eta amaitu berria dugun Nafarroa etorbidea, esan bezala, datorren urte honetan, Begoñak aipatu duen bezala, Gudare kalea berpiztuko da eta Gernikako arbolako atzekaldea den eta frontoi epaitegi inguruan, inguru hori eraberrituko da baita ere. Aspaldidanik ahaztutako guneak dira eta ezinbestekoa da horien eraberritzea. Horretaz gain, eta hasieran esan dudan bezala, udalgintza ez da amaitzen legealdi amaierarekin eta beharrezkoa da proiektuen karpeta prestatuta izatea, eta horretarako, Begoña Tolosak, aipatu dizkigu egingo diran azterketa guztiak 2018garren urtean ikuspegia etorkizun urrunago batean jarriz. Auzoak ere aipatu behar dira, bai hiri inguruko auzoak baita ere landa auzoak. Askotan erdiguneak gehiegi lotzen gaitu, ez ditugu auzoak ahaztu nahi gure aurrekontuan eta hor ditugu Amarotz, San Esteban, Zuloaga auzoa, Olarrain, San Blas eta Landa auzoetan bizilagunekin adostu eta burutuko ditugun proiektuak Aldaba, Urkizun eta Bedaion. Aipatu baita ere Tolosako Ekinbide etxeak antolatutako abesbatza lehiaketak 50garren urteurrena beteko duela, garai zailetan hasi eta gaur egun duten ospea lortzen iritsi dira eta ezohiko laguntza ere izango du bere ekitaldia aberatsagoa izateko. Eta bestetik, 2018garren urtean baita ere Amalur jardunaldiei bultzada bat eman nahi diegu. Miserikordia Zaharreko bainuak berreskuratu dira 2017 urtean eta erabilgarri izango dira 2018garrenean. Euskeraren erabileraren sustapenean aktibazio proiektua sustatuko dugu Galtzaundirekin eta eskualdeko udalerekin batera. Udal barrura begira 6. erabilera plana burutu beharko dugu eta aurrera pausoak eman baita ere Tolosankok Galtzaundiren bitartez merkataritza garatzen duen euskera planean. Emakumeei zuzendutako eremua sortzeko partaidetza prozesu bat egingo da 2018garren urtean baita ere, eta hori urrats inportantea izango da. Eta baita ere, ekipamendu soziokulturalaren ikerketak argia ikusiko du eta ziur nago horrek ere bidea emango digula beste hainbat erabaki hartu ahal izateko. Partaidetza eta administrazioaren modernizazioa garatuko ditugu baita ere gehiago, batetik gertuago egoteko herritarren nahi eta premietatik, eta bestetik gardentasuna indartu nahian espedienteen tramitazioa digitalizatzen hasiko gara herritarrek eskuragarriago izateko zerbitzuak. Herriak dituen beharretara pentsatu eta egokitutako aurrekontuak direla uste dugu, lana izango da, beraz gaur onartu eta urtarriletik aurrera lanera. Bueno, orain, orduan ordena jarraituz, igual, esan didazu ez, multzoka hasiko ginatekeela emendakina bozkatzen, ez? Eta gero jarraituko genuke baita ere aurrekontu orokorrarekin, diktamenarekin, bale? Bueno, orduan, lehenengo, emendakinen multzoaren, bozketa, hain zuzen ere, irizpide orokorrei dagozkien emendakinak. Aldeko botuak? Aurkako botuak? Ez da onartu lehenengo multzoa. Bigarrengo multzoa, konpromisoei buruzko emendakinak. Aldeko botuak? Ezezko botuak? Ez da onartua izan. Hirugarrengo emendakin multzoa, hain zuzen ere, inbertsioei buruzko emendakinak. Aldeko botuak? Aurkako botuak? Ez da onartua izan. Azkeneko emendakinen multzoa, bestelako gastuei buruzko emendakinen multzoa, aldeko botuak? Ezezko botuak? Ez da onartua izan. Orain, bozkatuko genuke Tolosako udaleko 2018ko aurrekontu orokorra eta berari dagokion dokumentazioa. Aldeko botuak? Aurkako botuak? 2018ko aurrekontu orokorra gehiengoz onartua izan da. Hurrengo puntua, Bosgarrena, alkatetzako dekretu hauen berri ematea, 2017ko urriaren 1tik 31ara. 2000 eta zenbakiak dira, 2017ko 1941etik 2146ra arte. Jaso dituzue. Gero beste alde batetikan, beste puntu bat berri emateko, seigarren puntua, Iurramendi egoitzaren 3/2017 kreditu aldaketaren jakinarazpena. 2237/2017 alkatetza dekretuaz emanda. Eta azkeneko puntua, zazpigarrena, galderak eta erantzunak. Bueno, ez, hemendikan, urtero legez, data hauetan eta aurtengoan urtarrilaren 13an prest gaude Bilbon egingo dan manifestazioa edo manifestazioekin bat egiten degula adierazi nahiko nuke eta jendeari animatu bertaratzea herritarrei, baina nik uste eta dei berezi bat egin nahiko genieke gure artean hitz egin eta gero hemen gauden 17 lagunei. Abenduaren 9an Parisen burutu zen manifestazioaren, argazkia eta imajina oso indartsua izan zen. Hor, giza eskubideen alde agertu zen, oso ikuspegi politiko anitz desberdina erakusten zuten jendeak bat egin zuen giza eskubideen alde, kasu honetan preso, errefuxiatu eta erbesteratuen eskubideen alde, eta iruditzen zaigu oso polita izango litzakeela urtarrilaren 13an Bilbon burutuko dan, manifestazio hortan Parisen abenduaren 9an, egon zen, argazki indartsu hoi, anitz hoi isladatzea eta agertzea. Herritar askok bat egiten dute, herritargoaren jende anitzek eta bozka desberdinetako jende pila bat egiten, baina esanguratsu iruditzen zait aipatzea, hemen gauden guztiok ordezkario garen neurrin, polita litzakela gu hemen gaudenok ere bertara agertzea. Beraz, nola ez herritarrei deia, gogoratu urtarrilaren 13ko zita, baino bereziki hemen borobil erdi honen bueltan gauden guztioi ere egin nahiko nizueke, animatu eta giza eskubideen alde prest gaude adierazi eta bertaratzea. Hoxe, eskerrik asko. Bueno, hace un mes y medio así, cogí tres revistas de la biblioteca municipal, Caimán, no conoceréis porque es solo de cine, y se me pasaron los días y bueno, la llevé, pero al día siguiente recibí una carta del ayuntamiento requiriéndome a que las entregasen, y cuando fui a la biblioteca me dijeron, tienes de penalización hasta el 19 de enero. Yo, bien, no creo que las revistas aquellas las fuera a leer nadie, pero bien, yo no actué como debe actuar y penalizado. Sin embargo, veo que en este ayuntamiento no se lleva todo igual, porque la clínica que tenemos ahí arriba sigue sin licencia de actividad ni permiso de apertura desde que se creó. Y nadie de este ayuntamiento ha querido saber nada de ese tema, porque lo sabe el Partido Socialista, el PNV y Bildu. Y nadie ha querido saber nada ni ha querido meter mano. Pero lo que es más curioso, Topa tampoco ha querido saber nada, se ha hecho el muerto. Entonces ya me dijeron a mí que había mucho poder y gran caballeros don dinero. Pero claro, que todo el ayuntamiento de Tolosa se priegue a los intereses del capitalista de la clínica, eso ya me duele y me decepciona, claro, porque todos vosotros estáis elegidos para gestionar los intereses del pueblo de Tolosa, no el capitalista aquel que no es ni de Tolosa. He denunciado en todos los puntos que es posible denunciar. En el ayuntamiento, en Osalan, Inspección de Trabajo, Departamento de Salud, Departamento de Sanidad, Departamento de Industria, Departamento de Medio Ambiente, Colegio Oficial de Arquitectos y los sindicatos. Y algunos departamentos se han entrado. Concretamente, hace año y medio, el de Energía me escribía que el tema de la electricidad no sé qué, negativa, estaba solucionado. Después de año y medio de presentar yo la denuncia, la Inspección de Trabajo también me dijo, no me quiso decir sobre qué puntos había pecado. Aquí hay un tupido velo. Ninguna prensa me ha querido publicar, ninguna. Ni los de Tolosa, ni los de fuera. Ni el Diario Vasco, ni este, ni El País, ni la SER. Nadie, nadie, el único Atari que me publicó dos cartas, lo demás, nadie. Mandé a 25 alcaldes de Tolosaldea diciéndole que la clínica donde obligan a ir a sus ciudadanos, porque esa es otra, nos obligan a todos a ir, estaba en esas condiciones. No me dijeron, ni hemos recibido nada, el silencio total. Es curioso el silencio que hay total en este asunto. Y yo pensaba que, hombre, Bildu, pues joder, que estuve con tres de Bildu, Bildu pensaba yo que es el que más me ha decepcionado, lógicamente, por la semejanza o la afinidad ideológica puede haber. Entonces, claro, la verdad es que una cosa por otra, al final tuve que ir a denunciar a la Fiscalía. La Fiscalía mandó a la Ertzaintza, no se lo creería, y la Ertzaintza le pasó un informe diciendo que efectivamente esa clínica de arriba estaba abierta sin licencia de actividad ni permiso de apertura. Entonces la Fiscalía me ha prometido que va a estar encima del asunto, pero encima, pero sin mucha pasión, porque ha pasado año y medio. La clínica esta se le dio, después de 6 meses de presentar el proyecto de obras, se le dio un año para ejecutarlas, y al año un mes estuve en el departamento de obras y no ha dicho nada la clínica, pero lo que es peor, así como la responsable de biblioteca sabía lo que tenía que hacer cuando yo no entregaba 3 revistas, el responsable, Ángel, no sabía qué tenía que hacer. Le digo, oye, pues tenía que estar hecho el día 9, pues te tendrán que no, nos tienen que comunicar, y si no te comunican, o sea, no sabía. Funciona muy bien el departamento de biblioteca, pero muy mal el urbanismo, porque no sabía qué tenía que hacer. Digo, joder, pues algo tendrás que hacer si no te han cumplido el año que has dado. Y entonces, así como Joaquín les dio el permiso de obras, empezaron el permiso de obras y estando de alcalde, se acordaba perfectamente, Ibai, recurrieron 3 vecinos porque no habían pagado la plusvalía, es decir, el consistorio del PNV les permitía hacer la obra sin pagar la plusvalía, o sea, es decir, aquí es quitar al que no tiene para dar al que tiene, y les iba a permitir hacer las obras sin pagar la plusvalía. Automáticamente, con ese recurso que se puso, se paró la plusvalía. Pero el tema es curioso, que en este pueblo nadie diga ni pamplona cuando se nos obliga a ir a una clínica que no tiene las medidas de seguridad. Yo, no, como no soy jurista, no lo sé, pero aquí nuestra secretaria, que no conocía y le saludó efusivamente, nos podrá decir cuando una alcaldesa no hace lo que debe de hacer en cumplimiento de la ley, qué figura penal o administrativa tiene eso. Alguna tiene que tener, prevaricación, no lo sé. Pero si es esa, aquí se está prevaricando. No se está haciendo cumplir una ley y encima estáis permitiendo que se nos mande obligatoriamente a la clínica. Y sabéis, aparte de la vista de una obra, una licencia de obras, para, entre otras cosas, reformar esos quirófanos que son de pena, y no es que lo diga yo, lo dicen los médicos que trabajan ahí, unos quirófanos de pena, con ese proyecto de obras han sacado otra vez el contrato de 23 millones, pero ya las obras parece que otra vez han entrado en vía muerta, no se hacen ni unas ni las otras. Y entonces estamos con una clínica que se le hizo una carretera junto con la Diputación, se le perdonaron 4 millones de euros entre Hacienda y la Seguridad Social, y ya qué más se le puede hacer. No quiero ser grosero, sé que más, pero no quiero ser grosero. Pero vamos, ya nada más se le puede hacer. Y entonces solamente falta que a los señores de la clínica se mande un guardia y les ponga una sombrilla en verano para que no se les dé el sol, ¿no? Y cojan un esto. Entonces yo lo que quería saber, mi pregunta es esa, ¿cuándo se va a tomar en serio este tema? ¿Cuánto la alcaldía va a tomar lo que tiene que tomar? Y a mí me parece que si no tiene licencia de actividad ni permiso de apertura, esa clínica tenía que estar cerrada. Tenía que estar cerrada. Pero la propia ley de medio ambiente dice que si una empresa tiene falta grave o muy grave en el cumplimiento de esa ley, no podrá contratar con la administración. Claro, esa no tiene falta grave ni muy grave, es que no cumple nada, no tiene la licencia de apertura. Y entonces creo que el hecho de que estén dándoles todos los años 23 millones de pesetas, eso tiene que entrar en algún ilícito penal, estar financiando una clínica que no tiene licencia, que tenía que estar cerrada, vamos. Creo que si la secretaria no me contradice, pienso que tenía que estar cerrada. Es más, como aquí parece que La delincuencia o el que anda con las cosas oscuras le atrae a la gente como las moscas. Hace mes o mes y medio estuvieron dos del PP también en la clínica. Este estrechito del PP, que es poeta y tal. Ese y el otro estuvieron ahí, ofreciendo ayuda también, o sea, en vez de deciros, oye, esto a ver si... ofreciendo ayuda, o sea, que todos a los pies de la clínica. Viva, feliz año a todos, gracias. Bueno, Jesús Meri, me alegro que funcione bien la biblioteca. La biblioteca sí, ojalá funcionara el departamento de obras, que es más peligroso. Bien, bueno, y yo lo único que te puedo responder al comentario que has hecho es que se aprobó un calendario para ejecutar las obras para poder legalizar la licencia de actividad, que esas obras se han atrasado para poderlas hacer cuando menos afección tiene a los pacientes, y eso es lo que te puedo decir, nada más, ¿eh? Sí, pero eso si quieres ya te lo comentaremos si quieres en una reunión. Ahora no vamos con el expediente ni el documento delante, no, la documentación delante. No, no, balones. Bueno, besterik Jesus Mari bukatu da. Bai. No, hay un No. Sí, pero Jesús Mari, si te hemos escuchado y te hemos entendido, ya está, y esa es la contestación. No tenemos nada más que decir. Haremos una reunión, si quieres, con el expediente delante, miramos las fechas concretas. Ahora no te las puedes decir porque no las sé de memoria, ¿no? Beste zerbait. Es una cosa que no es verdad. No, es verdad. No, yo no tengo costumbre de mentir. La verdad no estás diciendo. No, lo estoy diciendo la verdad. Es Vale, beste norbaitek zerbait esateko asmoa badu, eta bestela, nik, ja urtea agurtzeko, bai eskerrak eman nahi diet urte osoan gurekin egon diran udan langile guztiei, baita Tolosako elkarte guztiei, urte osoan egin duten lanagatik, bereziki bolondres modura aritu diren herritar guztiei, herria egiten laguntzen diguzuelako, bereziki, eta Eguberriak badirelako solidaritateko egunak izaera soziala duten elkarteak aipatu nahiko nituzke. Gogorarazi urte zaharra amaitzeko abenduaren 31an elkartasun krosa izango dela Tolosan eta animatu parte hartzea. Eta urte berriari ongi etorria emateko, gure mendiren bateko gailurrera igotzea gomendatzen dizuet Tolosako herritar askok ohitura dutenari jarraituz. Mila esker denori. Tarte hau Tolosako Udalak babestu du.